beti gaude esaten aurrei zer ez duten egin behar. Ta irutzen zait askoz egokiagoa dela da zer bai, ez? Edo nun kokatu behar garen, eh? Orduan konsignanik orain planteatzen dut pixka bat zaindu zure burua eta gero zaindu gure burua, eh? Zergaitikan eta gero zaindu lagunak, barkatu. Eta lehentasuna beti gure buruari, hor esan duten bezala aurraren garapena heldutasuna nerabezaraino etapa desberdinak pasatzen ditulako, eta lehenik ni sentitu behar naiz, ni zaindu behar naiz, ni ezagutu behar naiz, ni defendatu behar naiz, gero benetan harremanak osasuntsuak egiteko. Ni ikasi behar du konpartitzen, ni pasatu behar du fase bat esan ez dut konpartitu nahi, gero hortikan konpartitu alizateko. Orduan bauri, konsigna bezala. Eta konturatu argara, konsigna horrek ematen duen askatasun guztia. Zeren bakarrikan, konsigna balima da, zaindu zure burua eta zaindu lagunak, egin dezaket nahi dudana. Ez? Psikomotrizidade esparru horretan, izan naiteke nahi dudana. Orduan, zergatikan bai psikomotrizidadea, ba, konturatu aitese, ba, espazio libre bat da. Minarik, jaso ezin, minarik, jasotzen ez duen lukuatan, zeren importantea da, babestuta egotea, eta librea da berak egiteko eta sentitzeko eta azaltzeko nahi den, nahi duena. Eta arauak oso gutxi daude. Gauzen konturatzea gelako esparruan zenbat arau dauden. Eta psikomotrizidadearen esparruan oso gutxi ez. Eta zer ematen dio aurrari horrek? Askatasuna eta berak dena izateko aukera. Guk ere gauz antzeko aiten dugu, ez? Lanera goaz, dena arautua dago, baina gero ere behar ditugu gure espazioak nun aske libre nahi duguna egiteko, ez? Edo ibiltzeko bakoitza ditugu gureak, ez? Baina aurrek ere behar dute espazio bat nun egunegotasun horretan ateratzeko barnean duten guztia, eh?